Gaur Nekatur elkarteko bi ostatu bisitatuko ditugu, eta etorkizuneko zutabeetako bat hartuko dugu ardatz, jasangarritasuna. Gero, bi albiste jorratuko ditugu. Gazteak lehen sektorean sartzeko euskal administrazioek martxan jarri duten estrategia eta Madrilgo Gurmetz azoka. Amaitzeko, ardiekin zentroak egiten duen lan isil bezain garrantzitsua ezagutuko dugu. Latxartaldeen ezaugarri genetikoak hobetzea du xede. Izan ere, etxaldeen etekinak eta hobekuntzak elkarren eskutik datoz. Nekatur, Euskadiko landa ostatuen elkarteak 270 landetxe, baserri eta apartamentu baino gehiago biltzen ditu gure lurralde osoan sakabanatuta. Elkartearen laguntzari esker, gure lurraldea ezagutzeko modurik onena den sistema hau evoluzionatuz eta zabalduz joan da ostatu bakoitzaren eskaintzarekin batera. Jasangarritasuna, asoziazionismoa, kalitatea, nortasuna eta sustapena dira Nekaturren plan estrategikoaren gakoak. Idoia Ezkurdia Nekaturreko gerentea Elosuko Bentazar landetxean izan da Legutioko urtegiaren ondoan. Elkarteak gertuko tratua sustatzen du afiliatu guztiekin. Idoiak Nekaturren zutabei buruz hitz egin digu. Batetik daukagu elkartea indartzeko ardatz bat, bestetik landa dinamizazioa, eta hor landa garapeneko elkartekin eta proiektua eta bezalako ekintzak garatzen eta jorratzen ditugu. Bestalde daukagu jasangarritasuneko ardatz bat, kalitatea ere guretzako garrantzitsua da, ez? Bermatzea gure kompetitibitatea, gure nekazal turismo eta landa ostatuetan zerbitzu egoki bat eskaintza gure bezeroentzako, eta nola ez, promozio eta merkaturatzea, ez? Jasangarritasuna eta ingurunea funtsezkoak dira Nekaturren estrategian, bai eta giza faktorea ere, hala nola, gizarte inklusioa. Energia berriztagarriak eta kontsumo eraginkorrak kontuan hartu beharreko alderdiak dira. Batetikan sortu dugu Nekaturreko jasangarritasuneko manual propio bat, eta hor, iaz 25 jabek izena eman zuten, eta egin ditugun ekintzak izan dira, batetiken jakin ze egoeratan dauden, hau da, arlo desberdinetan, batetikan nolaz beraien energia erabilpena murriztu, bestetikan baita ere minimizatu uraren erabilpena, baita ere noski erresiduak eta nolaz kudeatu eta baita ere inguruko hornitzaile eta bestelakoak erabiltzeko sustapen bat eginez. Arturo Gasteizkoa da eta Amaia Elosukoa. 100 biztanleko herri honetan, Amaiaren familiak esnebeak zituen. Bentazarren eskaintza osatzeko lorategi eder batez hornitutako espazio bat daukate. Amaiak aurkeztu digun ostatuak 2002ko ekainean zabaldu zituen ateak. 1700 urteko baserri zahar bat da, presarik gabe berritu dutena. Bentazar landetxe bat da, baina bere garaian benta bat izan zen, garai horretan leku batetik bestera eramaten ziren burdina, ortuaren gauzak, ordoa eta olako gauzak eramaten ziren leku batetik bestera, eta orain dela 23 urte berritu genuen etxea landetxe bat eta jatetzea egiteko. Bentazarren, mendi ibilbideen eta bizikletaren zale askok hartzen dute ostatu. Udan, bezero asko Europatik etortzen da, Holandatik gehien bat.
eta gainerako urtaroetan Euskaditik eta estatutik. 6 logela bikoitza daukagu, 12 pertsonantzat, eta posibilitatea daukagu 4 ogegarri izateko. Eta gero, etortzen den jendea leku guztietatik dator, gehienak estatutik, eta etortzen dira ingurua ezagutzeko, Gorbeialdeko parkea eta olako lekuak ezagutzeko, eta Gasteiz, Donosti eta Bilbo baita. Bentazarrek denetik eskaintzen du. Paisaia bikainak, 2 parke natural, zeramika museoa eta lantegia, gaztandegiak, edota artisau garagardotegiak. Gure kokapena oso ona da, ze 2 parke naturalen artean gaude, urtegia ere ondoan daukagu, orduan paisaiaren aldea eta naturaren aldean oso ondo gaude, eta beste gauzen artean daukagu zeramika museoa ondoan, Baias garagardotegia, Kaiku baserria, pastora txaila izateko aukera, Ontza Estren parkean abentura egiteko. Bentazar barrualdean lasaitasuna eta atsedena dira nagusi. Horrez gain, oinarrizko kanpaleku edo abiapuntu gisa ere balio du inguruak ezagutzeko. Lasaitasuna eta naturarekin harremana izateko aukera ematen dugu, eta aldi berean gosaria, baskaria eta afaria ematen dugu, eta sukaldea bezeroak erabiltzeko ere badaukagu, orduan aukera desente daukate. Jatetxea Bentazar ostatuaren atal garrantzitsua da. Sukalde honetan tokiko janariak eskaintzen dira, bai bezeroentzat, bai kanpotik datorren edonorentzat. 2002an ireki genuen, eta gure sukaldea tradizionala da, gure platerren artean dago izatza saltzan, tripakiak, baka jaua, txipiroiak, eta etxeko postreak, gaztatarta, gozua, arroz esne, holako gauza. Bentazarren jasangarritasunaren alde egiten dute. Aerotermiaz gain 26 eguzki plaka dituzte. Jatetxean, koipeak bereizteko gailu bat erabiltzen dute, eta urraraztegi txiki bat ere badute. Jasangarriagoak izateko plaka fotovoltaika jarri dugu eta aerotermia. Horrekin gainera asko aurrezten dugu, eta beste aldetik daukagu grasak banatzeko sistema bat, eta ur zikinak berritzeko sistema bat daukagu, gure bertidoak garbiagoak izateko. Jasangarritasuna zaintzen duen beste landetxe bat gailurretan da. Karrantzan dago eta nekaturreko kidea da, noski. Ostatu honetan argi naturala funtsezkoa da. 2005an zabaldu zituen ateak. Maika bilbotarra da eta Londresen gaztelaniako eskolak emanda gero, karrantzaren aldeko apustua egin zuen atzerritarrentzako eskola berezi bat zabaltzeko. Etxea erosi genuenean, hizkuntza barnetegi moduko bat egin nahi genuen. Ingalaterran gaztelania irakasle bai nintzen.
Etxea berritzen hasi ginen eta pixkanaka lehenik landetxe bat egitea erabaki genuen. Espaikenekin oso ondo gauzak nola planteatu. Orduan, 6 gela bikoitz egin genituen, jangela batekin. Eta aurrerago, jangela hori jatetxe bihurtu zen. Apupilo batzuk gaua pasatzera etortzen dira, baina otorduak ere ematen ditugu kanpoko jendearentzat. Para la gente de fuera. Aurreko kasuan bezala, bezero mota aldatu egiten da urtaroen arabera. A día de hoy, normalmente... Normalean, denboraldian etortzen direnak euskadikoak dira. Hala ere, turista gehienak atzerritarrak dira. 50% edo. Portzentaje altu bat. Hori, maiatzetik irailera arte. Gero, goi denboraldian, udan alegia, uztailean eta abuztuan, atzerritarrak ez ezik, estatutik ere etortzen dira. Etxeak balio handiko zerbait eskaintzen du, isiltasuna. Lorategia eta igerilekua ere nabarmentzekoak dira. Zerbitzu asko ditugu. Taberna, gosariak, bazkari-afariak, igerilekua, lorategia... Baina garrantzitsuena ona etortzea da, deskonektatzeko. Egun bakar baterako etorriarren. Eguneroko errutinak ahaztea da kontua. Ondo gozaldu, basoan ibilalditxo bat egin, etxera itzuli, lorategian irakurri, badugu liburotegi bat. Funtxean, lasaitasuna eta isiltasuna eskaintzen ditugu. Isiltasuna garrantzitsua da. Es importante. Bizkaiko udalerririk handiena da Karrantza. Leku zoragarria da, auzo ugarik zipristindua. Natura, flora eta fauna balio handiak dira. Pozalaua kobazuloa da noski inguru honetako erakargarririk handiena. Fauna y flora. Fauna eta flora. Inguruan, basoan zein mendian, ibilbide ugari egin daitezke. Ondoko basoak 1000 urte baino gehiago ditu. Aritzak eta pagoak gehienak. Gero Balgerri basoa dago. Pagadi zahar bat. Karpin zentroa ere oso gertu dago. Fauna berreskuratzeko zentroa alegia. Baita Armañongo parke naturala ere. Eta nola ez, Pozalagua kobazulo ospetsuak. Gailurretan ostatuko jatetxeak batez ere janari tradizionalak ematen ditu tokiko produktuekin eginak. Nazioarteko sukaldaritzaren ukitua ere badu. Ekoizleen eta gure artean sinergia pixka bat badago. Esnea, gurina, Karrantzako ardikazta, lonbera, haragia eta estebeteak. Gainera, hainbat herrialdeko giroekin, apaindutako gelak ditugunez, nazioarteko janariak ere baditugu. Gailurretan ostatuko jatetxeak batez ere janari tradizionalak ematen ditu tokiko produktuekin eginak. Landare aromatikoak janariak prestatzeko erabiltzen ditugu. Txerria sagar eta ezkaiarekin, sagar marmeladak, Karrantzako ardien esneaz egindako gaztekin. Intxaurrondo handionek ematen dizkigun intxaurrak, lurrak ematen digun guztia erabiltzen eta berrerabiltzen dugu. Gailurretan ostatuan jasangarritasuna garrantzitsua da. Eguzki plakak eta galdara eraginkorrak lekuko. Bat muntatzen ari dira orain. Plakak jarrita daude eta hilabete daramate martxan. Egia esan fakturan nahiko nabaritu da. Datozen 2 urteetan inbertsioa amortizatuko dugula uste dut. Aurten ere beste aldaketa bat egin dugu.
Galdara bat jarri dugu bakarrik etxea berotzeko. Eta beste galdara bat ura berotzeko. Ura bakarrik berotzen da txorrota irekitzen duzunean. Beraz, ura kontsumitu ezik, gasturik ez. Lehen ordea etzen horrela. Antes. Gailurretan ostatuan jasangarritasuna garrantzitsua da. Eguzki plakak eta galdara eraginkorrak lekuko. Bat muntatzen ari dira orain. Altzari guztiak eurek berritu dituzte, baita ateak ere. Cuando compramos la casa, bueno, Etxea erosi genuenean baserria erreta zegoen. Eta aurreko jabeak, etxearen fatxada oso bat, arrizkoa bera, zelaian botata utzi zuen. Material hori guztia berrerabili genuen. Botata zegoen hormaren zati bat berreraiki genuen, eta goiko ate guztiak ere aprobetxatu genituen. Horiek ere zelaian baitzeuden. Taula fin batzuk jarri ditugu, eta goiko ate guztiak birziklatuta daude. aquí arriba son recicladas. Jasangarritasuna zaindu nahian, bezeroei informazioa ematen diete blog batekin eta gomendioekin. Tenemos una carpeta... Logeletan karpeta batzuk ditugu. Bertan, jasangarritasunarekin daukagun konpromisoa azaltzen diegu bezeroei. Gela bakoitzean, beroa erregulatzeko aparatuak ditugu. Temperatura nahi bezala jar dezaten. Argia, esku oiala, kura eta alakoak, egoki erabiltzea ere gomendatzen diegu. Aztarna ekologikoa pixka bat murriz dezaten. Ecológica, ¿no? Zerbitzu turistikoak eskaintzea eta Euskadiko txoko bakoitza ezagutzera ematea da nekaturren helburua. Gainera, landa ostatu bakoitzaren ingurunea errespetuz tratatzen alegintzen da. Bentazar eta gailurretan horren adibide ugarietako bi baino ez dira. Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiek belaunaldi erreleborako estrategia integral bat jarri dute martxan nekazaritza sektorean. 25 milioi eurotik gorako aurrekontuarekin. Horri esker, datozen 10 urteetan, 1250 gazte hasiko dira lanean gure herriko lehen sektorean. Landa eremuko familien oinordekoak izango dira neskamutilak, eta oso garrantzitsua, beste batzuk jatorriz kaletarrak izango dira. Hoy presentamos... Gaur belaunaldi erreleboaren estrategia aurkezten dugu. Estrategia integrala da. 3 foru aldundiek eta Eusko Jaurlaritzak landu dute. Egungo egoera zaila da. Eta ez dio Euskadiri bakarrik eragiten. Sektore jakin batzuetan jende gaztea falta da. Eta aurrean dugun erronka handienetako bata. Belaunaldien erreleboa planteatzeko orduan, nekazaritza sektorea da, ziur aski, sektore zailenetako bat, hainbat arrazoirengatik. Lanean hasi baino lehen, inbertitu egin behar da, eta batez ere, lurrak behar dira. Beraz, lan eta alegin handia egin behar dugu. Ambizio handiko estrategia bat planteatu da. 8 lan hildo eta 22 proiektu ditu eta hurrengo 3 urteetan 25 milioi euroko aurrekontua izango du. De 25 millones de euros. Bestalde, aste honetan, Europan liderra den elikagaien eta edarien nazioarteko azoka antolatu dute Madrilen. Gourmets azoka. Delikatesen produktuetan, elikagaien berrikuntzan eta goi mailako gastronomian egindako ekitaldirik garrantzitsuena dela ez dago dudarik. Euskadi oso presente egon da, produktu berritzaileekin eta tradizionalekin, kalitate handikoak denak. 32 enpresa etorri dira eta espazio zabala daukagu, iaia 500 metro karratua, eta oso desberdina dira etorri direnak. Bai elikagai industriakoa, upategiak, kontserbak, enpresa desberdinak etorri dira. Hurrengo astean erreportaje sakona egingo dugu Gourmets azokari buruz.
Arraza latxa berreskuratzeko intseminazio zentroak ardiekin du izena. 25 urte baino gehiago darama ardi latxak hobetzen. Bertoko ardi arraza hau irudi tradizional ia bukoliko bati lotuta dago. Baina artzaintzaren atzean arraza latxa hobetzeko lan handia dago, ardien elikadura eta gobernua ikertu dituzte gehien bat. Ardiekin intseminazio zentroa Arkautiko Eredu etxaldean dago. Musu beltzeko eta musu horiko artaldeak intseminatzeko alerik onenak bertan daude, baita testatu beharreko ahariak ere. Hobekuntza programak 4 puntu ditu oinarri. Liburu genealogikoa, emaitzen kontrola, ebaluazio genetikoa eta intseminazioa. 1983tik egindako lanari esker, adibidez, bikoiztu eginda ardi bakoitzeko esne ekoizpena. Baina esne ekoizpena handitzea ez da helburu bakarra, esnearen kalitatea eta errapeen morfologia ere garrantzitsuak dira ardilatzen menditartasuna zaintzeaz gain, noski. Guztira, 180 ganadutegi daude hobekuntza programan sartuta. Ardiekin inseminazio zentru bat da eta latxa hobekuntza programako elkarteena da. Aslana Nafarroan, Ele Gipuzkoan, Akol Bizkaian eta Agorala Araban. Laubok konfelak sortzen dugu eta laubok gara zentru honen jabeak. Hobekuntza programako lau hankak esango genuke oinarritzen direla liburu genealogikoan, hor registratzen dugu azkenean datuen base bat da, animali pila batekin, eta hor registratzen da animali bakoitzaren genealogia, bai ama, aita, eta atzera joan gaitezke nahi dugun arte, ezta. Gero esne kontrola egiten dugu gure kasuan, artaldeetan, jakiteko ardi bakoitzak ze esne ematen duen eta ze baldintzetan. Gero, ebaluaketa genetiko bat egiten dugu, non badakigu ardi bakoitza genetikoki ze balioa daukan, eta azkenekoan edo beste hanka izango litzateke inseminazio zentruak, non arrazako ari hoberenak hemen dauden, eta hortik banatzen dugu hobekuntza artalde guztietan. Urte hauetan guztietan, ardiekin zentrotik 4.000 ari igaro dira eta 1,5 milioi intseminazio egin dituzte. Inseminazioa hobekuntza programetan ezinbestekoa da hobekuntza artaldeetara eraman nahi badugu. Gaur egun lortu dezakegu hemen dugun ahari on batek 200 alaba, 250 alaba izatea artalde pila batetan, eta hori inseminazioa gabe ezin da lortu. Aldi berean ere, egunera ikasten ditugun ahariak lehendabizi testajean jartzen ditugu, eta testajea esan nahi du genoiek banatzen ditugula artalde ezberdinetan eta ambiente ezberdinetan, eta orduan badakigu zehazki genoiek nola konportatzen diren ambiente ezberdin horietan. Eta hori inseminazioa gabe ezingo litzateke egin. Artaldeen 40%-en bat intseminaziokoak dira. Ugalkortasuna oso datu aldakorra bada ere, 50% ingurukoa da. Maitek azaldu digu nola hautatzen diren ahariak. Ahari guzti hauek hobekuntza programan parte hartzen duten artaldetatik hartu ditugu. Beraie artalde horietan esne kontrola egiten dugu eta ebaluaketa genetikoa, eta badakigun non dauden ardi hoberenak, eta horiek inseminatzen ditugu ahari hoberenekin. Horra, aharikoa jaiotzen baldin bada eta morfologikoki estandar guztia betetzen badu, aukeraketa bat egiten dugu, eta ebaluaketa genomiko baten ondoren erabakitzen dugu hoberenak inseminazio zentruan sartzeko. Eta sartzen dira 4-6 hilabeterekin. Ardilatxak hobetzeko programan izena eman duten abeltzainen artean banatzen dira azidosiak. Hobekuntza programan parte hartzen duten hartzaiek, argi dute hobekuntza programa bat lan kolektibo bat dela, eta
arraza baten hobekuntzan gaudela. Horregatik, hartzai bakoitzari dagokion dosi kopuruen erdiak ahari hobetzaileenak dira, hau da, badakigu seme-alaben bitartez ahari horiek oso genonak dituztela ambientez berdinetan, eta beste dosien erdiak izango dira ahari genomikoak edo testajean daudenak. Oraindik ez dituzte alabak, baina badakigu analisi genetikoagatik eta ebaluaketa genetikoagatik gen onak dituztela, baina oraindik ez daude erabat frogatuak. Josebak ahari bat jarri du zaldikoan. Urarekin berotutako bagina bat erabiliz, Josebak hazia aterako du. Ari atera, ardi eusentzea eta berotzen denean, saltoa ematen degunean, bagina beroarekin sakila sartzen duenean, eiakulatzen du edo. Ariaia normalizatuta dauka eta ateratzen denean ja badaki saltoa eman behar duela. Orduan nahiko erresa da, ja. Leiho txiki batetik, Josebak bagina artifiziala jaizari pasatu dio. Laborategian naziaren kalitatea aztertzen da prozesu azkar eta metodiko baten bidez. Josebak 0,52 ahariaren lagina eman dit. Eta ordenagailuaren programan zenbakia sartu dugu dosiak kalkulatzeko. Kasu honetan, lehen saltoa izango litzateke. Eta orain mugikortasuna begiratuko dugu. Horretarako, lagin bat hartu eta mikroskopioan jarriko dugu. Mugikortasuna 4,5-tik 5 baloratzen da. Eta ordenagailuan sartzen dugu. Jarraian, beste lagin bat hartuko dugu. Kontzentrazioa aztertzeko. La concentración en el espectrofotómetro. Kontzentrazio datuak lortu ondoren, programan sartuko ditugu. Eta hark berak kalkulatuko digu zenbat dosi aterako diren, kasu honetan 8, eta zenbat diluitzaile bota behar den. Evidente que tenemos que echar 1,13. Laborategiko beste gune batean, jaiza dosiak prestatzen dabil. Laborategian lortutako datuek zehaztu egiten dute zenbat dosi lor daitezkeen. Batez beste, 8 dosi lortu ohi dira. Cada macho tiene unas dosis y un color. Ahari bakoitzak bere dosia du eta kolore bat ematen diogu. Horren ostean, kasu honetan 0,52 hartu eta 2 lastotxo beteko ditugu. Ontzitik xurgatu eta orrazian jartzen dugu, zigilatuta gera dadin. Ikusten duzuenez, zigilatuta geratu da. Eta kontrolatzaileek horrekin ardiak intseminatuko dituzte. Las ovejas. Eraginkortasunagatik, behiekin espezala, hazia freskoa da, ez izoztua. Beraz, dosiak ordu gutxitan banatu behar dira. Cogemos el bisotubo. Odi bat hartu, dosiak sartu eta bildu egiten ditugu. Kasu honetan 2 hauek baino ez daude. Bestela, 100 baino gehiago bilduko genituzke. Termoan bilduta doaz, hotzan polla baten ondoan. Termoa estaltzen dugu eta elkarte bakoitzeko kontrolatzailea, Nafarroa, Bizkaia, Araba edo Gipuzkoakoa, etortzen da termoa jasotzera. Gero hozkailuan sartu eta etxaldera eramango du intseminazioak egiteko. Hacer las inseminaciones. Ardiekin zentroa funtsezkoa da gure herriko ardilatzen sektorerako. Artzaintzaren muina errespetatuz, lan isila egiten dute, sektoreak izan dezan iragana adinako etorkizuna.